Aspaldian, gure lurrean ez zen batere argirik. Gizonak ilunpean bizi ziren izakitzaren artean. Ilun hartan mamu frango bizi ziren eta orduan gizakiak beldur ziren. Amalur deitzea deliberatu zuten. Amalur, otoi, lagundu behar gaituzu. Guretako bizia, sobera zaila da. Mamuak eta sorginak beti ezitzen eta atakatzen gaituzte. Eta ikusi otoi duzu nola itxusiak diren? Otoi, egizu zerbait guretako. Bai gaixoak, ulertzen zaituztet, zerbait entxeatuko dut. Iardetzi zien Amalurrak. Berehala, ilargi bat sortu zuen, zeruan eta argi goxo bat agertu zitzaien. Ilargia deituko dugu. Eran zuten gizakiek pospozik. Astapenean gizakiak bakean bizi ziren ilargiari esker, bere argiak izaki txarrak berdurtzen baizituen. Baina pixkanaka izaki txarek ilargiaren dirliaren usaiak hartu zuten, beraz emeki beriro itzuli ziren gizonak zirikatzeko. Beldura beriro lurrean edatu zen. Amaluren gana joan ziren gizonak. Amalur, izakitxarrak berriz etorri dira. Ez dira gehiago ilargiaren berdur. Guretzat zerbait egiten alduzu? Ados, beraz, argi indartsuago bat sortuko dut. Eguzki deituko dugu. Hori egin eta lura argiz bete zen. Izakitxarek eta mamuek iez egin zuten eta bizia zabaldu zen lurrean. Landareak eta animaleak hasi ziren eta gizakiak bakean lasai egon ziren. Egunez ez zen mamu gehiagorik agertu, eguzkiaren argi beroari esker. Gauan, aldiz, gizakitxarak hurbiltzen ziren oraindik. Orduan, hirugarren aldiz, Amaluraren gana joan ziren gizakiak. Amalur, bakean bizi gira egunez. Baina gauez, gure etxeetaraino etzen dira mamuak. Zerbait gehiago egiten alduzu gureetako? Beraz, azken fagore bat eginen dauzuet. Eguzki lorea sortuko dut. Eguzkiaren eite badu eta mamuengatik babestuko zaituzte. Ezarriko duzue zuen etxe atarian eta hola mamuak ez dira sekulan sartuko. Horrela egin zuten gizakiek eta horrela egiten dugu gaur egun ere. Eguzki lorea zintzilikatzen dugu atean, bakea eta zoriona etxekoei ekartzeko.